Urrian berrirore bueltan da sinea Nestor Basterretxe aretoan bermeon, urriaren bian, zapatuan, bostetan, oin handiaren semea izango da, eta sortzietan maixabel. Urriaren iruan, domekan bostetan, oin handiaren semea, eta sortzietan maixabel. Eta urriaren lauan, astelenean, saspiretan lehenengo saioa maixabel, bigarren saioa maixabel, bederatzi terdietan. Sarrera bost koma hogei eurokoa da, umen filma ikusteko bi koma euro. Azelana ikuslearen eguna lau koma berrogeta marreuro. Oin handiaren semea, guztientzako da, larogeta minutu, maixabel, eundamagos minutukoa, amasi urtetik orakoentzako.